Kaixo lagunak, zer moduz zarete? Ongi etorriak berriro ere nire kanalera gaur San Fermin torneoaz. Hitz egin dugu lauterdikoa eta binakakoaren errepasoa. Hementxe, bideo honetan. San Fermin jaiak bukatu berri dira eta baita ere San Fermin torneoa badakizuenez. Udako torneo garrantzitsuena San Ferminetako torneoa da. Bi torneo jokatzen direlako bertan, lauterdikoa eta binakakoa. Lauterdikoari dagokionez Ezkurdia izan da txapela lortu duena. Joseba Ezkurdiak txapeletik eta ikaragarri egin du. Badakizue lauterdikoa dela modalitatea, azkeneko hilabetetan bere maila onena berreskuratu egin du, binakako txapelketa on bat eta gero buruz-buruko finalean sartu zen eta San Fermin torneoa zuen bere begi bitartean, hau da, begitartean, berak irabazi nahi zuela adierazten zuen elkarrizketa guztietan eta halaxe izan da, finalerdietan Peio Etxeberriaren aurka asko sufritu behar izan zuen, garaipena lortu eta finalera sailkatzeko, baina finalean bere mailarik onena eman zuen. Unai Laso zuen aurkari, hau da, aurkari gogorra, joan den urtean Altunaren aurka galdu zuen finala, berak ere txapela nahi zuen, falta zaion txapela bat delako noski, eta giro ona zegoen Labriten, bero ere bai, eta hasieran Joseba Ezkurdiak markagailuan abantaila hartzea lortu zuen. 10 eta 5 jarri zen, 12 eta 6, 12garreneko atsedenaldia eta gero 3 minutuko atsedenaldia da, ongi dakizuenez, noski, eta 3 minutuko atsedenaldi bat eta gero normalean pilotariak, goitik doanarentzat, pixkat erlaxazioan erortzeko arriskua badago eta behetik doanarentzat pixkat burua despejatu eta maila on hobeagoa edo hobea berreskuratzeko momentua da. Eta horixe gertatu zen, Laso, pixkat sakea ongi probestu, sake errematean tanto azkarrak egitea lortu zuen eta 12 eta 12 jarri zuen markagailua, 12-nakoa noski. Eta zer gertatu zen orduan? Joseba Ezkurdiak bi aukera zuen, bata zalantzaz beteta jokatzea, arrisku hori bazegoen, Unai Laso goraka zetorrelako, eta bigarrena aurrera pauso bat eman, ausar jokatzen jarraitu, ordura arte bezala, eta hori segi zuen Joseba Ezkurdiak. Joseba Ezkurdiak erritmo handia sartzen duen pilotaria da lauterdian, boleaz, sotamanoz, eta gero arriskatzeko aurrera pausoak ematen dituenean, badakigu, oso zaila dela, partida oso batean zehar erritmo horri eustea. Baina zer gertatzen da honekin? Momentu batzutan, azkeneko partiden txampan, nabaritzen dela edo min egiten duela hasieratik jarritako erritmo horrek. Eta ordurate itxaroteak badu bere arriskua noski, baina Joseba Ezkurdiak kasu honetan itxaroten jakin izan zuen. 12garrenekoa eta gero, markagailuan berriz ere aldendu egin zen, Unai Lasok badirudi hor lesio txiki bat sufritu egin zuen, eta azkenean 22garrena Joseba Ezkurdiarentzat izan zen. Txapela merezitakoa, txapela garrantzitsua Ezkurdiarentzat, eta hemendik Joseba ere zoriondu nahi dugu noski. Pena izan zen, Unai Lasoren lesioa mikrohaustura bat du bere ezker hankan, okerrez banago, eta binakako txapelketan, binakako torneoan programatuta zegoen, baina ezin izan zituen bi partidak jokatu. Bere tokia Iñaki Artolak hartu zuen, Laso eta Marizkurrena zen, bikote bezala, Aspe eta Baikok aurten oso serio hartu dute San Fermin torneoa. Bikote indartsuak jarri eta programatu dituzte, eta Laso Marizkurrena zen, horietariko bat. Laso, Mata Marizkurrena badakizue, biak bere enpresan, oiarrak dira, hau da, normalean enpresak partida parekatuak nahi dituzte, eta aukera oso gutxi izango ditugu, urte hauetan zehar Laso eta Marizkurrena elkarrekin ikusteko biak nafarrak, biak egoera antzeko batetik datoz, eta morbo ikaragarrizko bikotea zen. Azkenean, ezin izan zuten elkarrekin jokatu. Iñaki Artola sartu zen bere tokian, eta Artolarentzat, aukera nahiko oso garrantzitsua zen. Zergatik, joan den urtean buruz-buruko finalerako sailkatu zen. Lesio larri bat izan zuen, eta badirudi, lesio hori eta gero bere maila onena berreskuratzea kostatzen ari zaiola. Peña sartu zuen askotan Baikok bere ordez, Peñari aukerak eman dizkiote, eta Artolari kostatzen ari zitzaion berriz ere goi mailan edo goi mailako partida horiek jokatzea modu egonkor eta iraunkor batetan. Baina Iñaki Artolak aukera ezin hobeto probestu zuen.
5 partida jokatu ditu Sanferminetan eta 5 irabazi gainera torneoaren txapelaren, binakako txapela, lortu egin du Iñaki Artolak. Norekin? Jon Mariezkurrenarekin. Bikote bezala ongi funtzionatu dute Jon Mariezkurrenak sekulako joa demostratu du txapelketa honetan zehar, joan den urteko udan erakustaldiak egin zituen, aurten ere badirudi berdin dagoela, eta horien arte dagoen atzelaririk onena izaten ari da uda honetan. Finalean Altuna eta Rezusta izan zituzten aurkari bezala Altuna eta Rezusta sufritzetik zetorren Irribarre eta Zabaletaren aurkako finalerdian irabazen zuenak finala jokatuzko zuen noski asko sufritu behar izan zuten. Ez zuten diziratxu jokatu, baina bai egonkor, gutxi galdu, lan asko egin eta aurkariak momentu guztitan estutu. Estutze horrek Irribarriak huts batzuk baino gehiago, normalak baino gehiago egitera eraman zituen batez ere bere finalerdiko bigarren partidaren bigarren erdian. Eta horregatik garaipena lortu zuten Altunak eta Rezustak. Finalean zer gertatu zen? Finalean hasieran Altuna eta Rezustak bere abantailatxoa hartu egin zuten. Mariezkurrenaren huts batzuk probestuta, Altunak errematean aukera batzuk izan da. Artola eta Mariezkurrenari kostatzen ari zitzaien favoritoen aurka, bere jokoa inposatzea, Mariezkurrena pixkat lasaitu egonkortu zenean sekulako joa demostratu zuen. Atzean nagusitu zen, zula handiak irekiz, Rezusta 195ean edo egongo zen beti zazpitik baino atzerago eta Artolak ere jokatzen jakin izan zuen. Badakigu errazagoa dela beti noski, atzelari, jotzaile eta on batekin jokatzea beste donorekin baino. Baina horrelako atzelariekin ere jokatzen jakin behar da. Zergatik? Horrelako protagonismoa duen atzelari bati askotan aurrelariak tentazio eduki dezakelako, nik ere demostratuko dut nirea egiten badakidala. Eta ez, normalean, estorbu ez egitea izaten da garrantzitsuena. Eta Iñaki Artolak horixe egin zuen. Ongi defendatu, taktikoki oso ongi jokatu, atzean jokoa asko kargatuz eta aurrean bakarrik errematerako aukera oso argia zuenean pilotaka batean bukatzen saiatzen zen, bestela lanean jarraitzen zuen eta horrek ere badu bere meritua. Txapelketako finalak ez zuen historia handirik izan, giro paregabea izan genuen, bero handia ere bai, baina Mariezkurrena bigarren esango nuke partidaren lehenengo laurdenean partida hausten hasi zen. Altuna eta Rezusta kantxan egonek, badeziki jokin Altuna, badakigu, zen gauza gerta litekela eta esperantza mantendu zuten. Markagaioan hurbiltzen zirelako, erremate batzuk eginte zituztelako, baina Artola eta Mariezkurrenak Altuna erabat desaktibatu zuten. Rezusta nik uste dut eskuarekin pixkat kargatuta bukatu zuela, pilota kentzea kostatzen zitzaiolako, eta Mariezkurrenaren erakustaldi aparta eta gero, garaipena lortu zuten. Mariezkurrena berari ere, manzioten merezita gainera. Pilotari onenaren saria, sekulako atzelaria daukagu, Berriozartarra. Jotzailea? Bai, baina asko zeio egiten du honek. Defendatu, pilota gutxi galdu, nik uste dut azkeneko hilabete hauetan ikasi duela gainera 180 ere batzutan pilotakadak jo behar direla, hau da pilota batzutan eutsi egin behar dela, eta gero bere jarrera aparta da. Inoiz ez du keinu txarrik, plaza gizona da, martxa gustatzen zaio, hau da, aukera politak eta partida garrantzitsuak jokatzea gustatzen zaio, eta Jon Mariezkurrenak merezita irabazi zuen pilotari onenaren saria. Txapelketa beste berri ona, zein izan da Iñaki Artolarena berriz ere finalan ikustea pozarria da, lehen mailako pilotaria da, lesioekin asko sufritu egin du azkeneko denboraldi honetan, eta berriz ere goi mailan ikustea garrantzitsua da, pixkanaka ari da bere konfiantza eta jokoa berreskuratzen, taktikoki oso ongi jokatu du txapelketa honetan zehar, eta Artolari ere hemendik zorionak Iñaki. Eta beste sorpresa bat, nor izan da? Jokin Altuna, esango zuen, nola da Mikel, Jokin Altuna sorpresa dela? Bai, sorpresa izan da. Denboraldi azkeneko aste bat txar batzuetatik dator. Zergatik? Ebakuntza egin zioten bere ezker eskuko atz batean, eskuko minez ibili da azkeneko, badakizuenez, azkeneko hilabetetan, asko sufritzen, lauterdiko San Fermin torneoan, Peio Etxeberrian aurka galdu zuen bere berragerpen egunean, eta berriz ere, final batean egotea garrantzitsua da berarentzat, bere maila hoberenetik hurbil ikusten dugu berriro Jokin Altunan, eta finalean aurrean jokatzeko aukera handirik ez izan, eta Jokin ere zoriona gainera gure kanalaren laguna da, eta hemendik, haupa Jokin. Eta bukatzeko lagunak,
Nor izan da Sanferminetako protagonista handiena? Badakizuen hor, zuek, pilotazaleak, jendea, Labrit egunero beteta ikusi dugu. Labrit zoragarria ikusi dugu. Eta hemen guk saiatu ginen, barrutik bideo batzuen bitartez zuei erakusten, badakizu Sanferminak festa zai xamarrak dira, arazo tekniko batzuk ere izan genituen, baina hemen utziko dizkizuegu. Guretzako barrutik bizi izan ditugun momentu polit eta kutxuiunak. Disfrutatu bideo hauen bitartez. Kaixo lagunak, zer modu zarete, ongi etorriak berriz ere nire kanalera. Ikusten duzuenez, zapi gorria daukat nire daukat jantzita, gaur Sanferminak direlako, ez dakit noiz ikusiko duzuen, baina gaur uztailak 8 da. Eta bakizuenez, Sanferminetan gaude murgilduta, Sanfermin festetan hemen Iruñean, eta gaur barrutik nola bizi ditugun festak, ez bakarrik festa baizik eta Sanfermin torneoa erakutsiko dizuet. Labriten izanen gara, así que, hala, egizunan, etorri nirekin. Labriten gaude, Labrit aldapan hautxe da, iritsita dago. Duzue Joni Duate, anaia, hau paion, altunaren bideoan ni ateratzen nahi nuen, bakizu hor dela ontziak eskatu nizkion, baina zen agertu, kamera aurrean jarri zelako, baina gaur bai, hementxe duzue, bera ongi jantzita, Sanferminetan horrela emar da, galtxa zuriak, hemen zapi gorria, eta ni, gaur partia daukagunez, errespetu ez baina badiri frantsesa nahi zela, irazazue. Giri total. Giri total, jodi. Bakeroak, alkondara eta zapi gorria, hori bai. Hasi baino lehenago kafea ja jendea sartzen hasi da eta hemen hau kaldera bat izan zer falta. Hau da Labrit, isilpean jendea sartzen hasi da. Hau da pilotariek duten ikuspegia, benetan zoragarria da Labrit. Gu hementxe gaude, hemen ikusten dugu partida. Eta, jendea sartzen ari da, gaur asko gozatuko dugula iruditzen zait. Hau da ikusten duguna, hementxe hau gauz zuzenean ematen dena. Guk ematen ari garen ere bai, hemen estadistika jartzen dituzte. Hemen nago ni, hemen jartzen da Xavier. Ez da ikuspegi txarra, pilota ikusteko. Dira, marrak gutxi da, marretan azten da jaialdia. Lehen mailako, lehen partidako pilotariak hasi dira berotzen. Mailako egin ez dira bete, baina hemen ikusi ikusiko duzuen nola dauden.
Hau izan da denak lagunak, hurrengo bideoetan hemen izanen gara, beste gauza asko komentatzeko, elkarrizketa sorpresaren bat ere badugu, eta beste gustatuko zaizuen beste bideotxo batzuk ere bai. Badakizue, Jokin Altunaren, edalontzi honen, bi edalontzien zozketan sartu nahi baduzue, Jokin Altunan gaina sinatutakoak noski, badakizu, suskribitu gure kanalean, eman like, Altunaren elkarrizketaren bideoari eta uztailak 20an egingo dugun zozketan parte hartu. Ongi izan eta ordura arte.